Bai, eta lehen guztiek eta etorten ziren. Danakara, amama egon zan alez, danakara. Amaman gizona zen aldeitzen zen? Fermina eta Juan Benigno, hor dau fotografia berriz berea. Juan Benigno ezin zen musikerue? Bai, pandereterue. Bai, eta bakizu zer ezausten andra bateke horre, non esango, ziuterletxitan. Bai, hon gintzizan egiten behar bat, akortan zara zu, begogaz da zugez. Bueno, eta ezauskun, bai, zuen aititen ikesetu neuen, bai, larrabetzure joten zinen. Aitite eurreti panderoa joten da kantetan. Da zuetan ukatzeti posik, otzara handi betartute generoagaz, da posik. Hemen alegreanak zuek izen zarie. Korte derran bizizien. Gure amak korte derran jaio zan. Bai, hori kontoztenarek. Bai, aitite. Aitite panderetero. Bai. Da, bueno, alegrentzie. Da zuek aitite zen... Ez que orduen egoten zan alegria. Bai. Edo zeinek akordioia, panderetea. Bai, musu gitarra. Fi, hartutela poltskora. Dana, ondo.